Helburua litzateke hori, zurari jakinaraztea, esnatu beharra daukazu, zeuda berria ateloka daukagu, Eta gure alde jartzea, eta beti horregatik epaitu egiten da pertsonaia bat, herri batzuetan, alde txar guztiare epaituko dugu, eliminatuko dugu, berak ere jakin dezan, hartza bera, ikusten garela hortik hartza. Hartzaren pertsonaia txarra da, atera da lurraren barrutik infernua dagoen tokitik atera da, eta hori txarra da, eta hor ejekutatu egiten dut, eterikoki. Gaitzaren kontra egiten da. Bai, eta gaitza hori iruditu daiteke, esan dugu, hartza bezala, edo baita bestelako pertsonaietan. Markitos eta Markitos, kaldu ondon, orain ikusiko dugu. Horri gizajoari erortzen zaionare ez da txikia. Bai, ez da, zehortxe ibiltzen dute prozesioan, eta, karo, ura, egurra ematen diote. Gero, lantzen ere ikusi dugu, mielotxin, plazaren erdian jarri, eta erre egiten dute. Baina gaizto hori, zein ordezkatzen du gaizto horrek? Markitos izan edo mielotxin izan edo, horiek zer dira, gaitzak? Hori da gaitza erudikatua nola baita esateko, Orduan, epaiketa bat egiten zaio, eta urteko gauza batzar guztiak esaten zezkio eta beti errudun ateratzen da, Hori da San Juanetan eta egiten duguna zuten gainean panpinatxo bat epintzen dugula, gauza bera, behar dugu hori. Eta gero ere gizakiok, gaude bizimodu formala Elizaren menpe eta horrela bizi izan ziren, Eta bestelako portaera bat izateko behar duzu metamorfosi bat. Aldaketa eta horretarako ipintzen dira maskarak. Eta maskarak jantzi eta errenazimenduan eta horrela, zegoen baimenduta, etxuten apaizek bat ere gogoko gailera, gaitzesten zuten eta etxuten jasaten. Baina maskara ipinita barkatu bat zenion, gainera, barkatu bat zenion, hori beste gauza bat zelako. Hitz egiten zuen derberdin, aldatzen zuen agotza. Baimena edo lizentzia ematen ditzen nola baitere besteakoak egiteko. Hori etzen pertsonalia da pertsonaia, eta pertsonaia bat zuen beste nortasun bat, horregatik maskara jantzita, egiten dituzu transgresio guztiak, eta barkatu bat dizute. Hori beste dozein unetan eta maskarari gabe, seguro dakazela izun bat edo gartela. Pentsatzen ari nintzen irautzaia ere badala inauteriena. Azken finean, epaitzen dituzte gaiztoak, baina epaitzen ditu herriak. Eta egun horietan, herriak berak du agintea. Horrez dago bestelako arduradunik. Herritarrak eurak dira. Are, gehiago, sartu egiten dira, autoridade ekleziastikoekin, zibilekin eta denarekin. Hori beste gare batean pentsa ezina da, Oso irautzailea da. Pena da gaur egungo zera, aratuzte horiek eta nola egiten den, larun batera pasatu dela, aurreko larun batera, egun egokiagoa delako gaur egun, eta badira mozorroak, eta zenbat eta mozorro politago esan orduan, eta baina hori ez da, galdu dugu sarma. Hori da oso gihartzu dugu gorputza, baina harimari gabekoa. Harimari gabeko gorputzak, gorputza txarrak izango dira beti. Gauza pilaztea eta egitea bestelako portaera bat, transgresio hori, eta jakitea zen ari garen egiten.